Gabon esan da hasten baikara, burlanean olakotan, kejarik ez da earki apaldu, eta txantxaren bat kopan. Umetigiak aspaldi daude, lokurasoen besotan, kukurrukua entzun baino lehen, hasi gaitezen bersotan. Gabonik ere gandor gabeko oilar bat azkaratera, iritsi data izango dugu saio on baten aukera. Orain artean rima zistrin bat ezin burutik atera, ta orain denak sobran datozkit zigarrokeaz batera. Gaurko legeak badakizue, denak endu, dena moztu, elkarteetan ezin da erre, ala baitzuten adostu. Ta zure gaina eseri taltxa, zenbiltzan tristetu postu, kanporatera zara erretzera, eta errimak izoztu. Orain barruan hasi gerata, ideiak dauzkat kolkuan, pozik banago automatiko, ipintzen zaizkit mokuan. Erretzearen bentaja zein dan, esango dizut gaurkuan, lagun berriak egiten dira kanpora joan dakuan. Txardenak badu bere bentaja, gauza txar batzuek salbu, atera zara 6-7 aldiz, atertzera azaldu. Ni bitartean hemen bakarrik ia Espainiak zabaldu, lagun berriak egiten dira ta igual zaharrak galdu. Ene Julio sumatu dizut hainbat decepzio usai, kanpora joan naiz zu hemen utzita, ta ez negon batere lasai. Kanpo kaldetik bakarrik ikusten zintudan nik ai, jihadista bat ematen zendun, fitxa polizialaren zai. Jihadista bat ematen nula, esan du lasai askorik, zuke artean zenbiltzanean nik egiten nun tragorik.
Nere bixarta fitxa polizial bat edota olakorik. Nere bizitzan enuen entzun horrelako piroporik. Kanpo kaldera joan gerata, egon ondo baino hobe, batzuk zigarro bakarra errez, eta nik aiexen doble. Pentsatzen nuen Julio bakarrik, utzi deta ze dotore, denbora pixkat emango diot, agurra pentsatzen gore. Nik bat pentsatuta honek hiru eta nerea okerra, erretzaileen gaur eguneko bidea ez da ederra. Eseri altxa eseri Espainiartean txesterra, nik ere pozik erreko nuke Espanintzorren alperra. Hanka sartze bat egin dezuta, ai histori aurrekua, nauzula jakin eta merezi zenuken pizkarrekua. Txesterra ipatu ez didazu bat, tada posti zarrekua. Nik dukadosa erre izan dut beti guardia zarrekua. Nik banekien zurea dela zarra eta iluna, ta nik alperra nuen errima zara horren jakituna. Ala beharrez txesterra esan dut igualetzen txukuna. Esazu beste tabako marka erragin rimatzen duna. Uste gabean prueba zail bati erantzun behar diot tamba. Nunbait txesterrak errat rimadu, beste bat aurkitzen landa. Baina egaina zarran aurretik gaztetxo ere izan da. Tabako marka esango alnuke harto pixerrak esan da. Earra izan da erantzuna ta enoa gehiago galdetzen. Nik segiko dut bere-berean harto bixarrak arletzen. Zure historia jakin aldera, ia bazentra gaitezen. Andoni egaina gaztea zela, noiz hasiote zen erretzen. Oraindik ere goguan daukat, jangoikuari eskerrak. Harto bixerrak ez ziren izan txesterrak. Talagun baten amak erretzen zituen hango bazterrak. Ari lapurtzen genizkion guk
mentoladuzko piperra. Mentola ez alda karamelo bat, ez dut ulertzen mekauen. Ara munduak 3 urtetan zenbat buelta eman duen. Zure lagunan amaren sobrak, zeiren orduan gertuen. Jakinan leike garaiaietan zenbat urte zenituen. Baneronek kalkuloetan igual egingo detu da. Garaizarraiek horren klaroki nola ez datozen burura. Eskua sartzen genion polsan, abriguan armairura. Eta urteak eukiko nitun 12tik 13. Beraz gaztetxo sartu zenuen lehenkea zintzurretik, eta geroztik zenbat zigarro ez da joan ez bakarretik. Baino geixego jakin nahi nuke eta ez bide txarretik. Baltzegon beste puru markarik Fariasaren aurretik. Farias gero probatu nuen, Julio egin zaite kargu. 21 urte izango nitun, eta puruak ze gradu. Zu betidanik sumatu zaitut, zintzo perfecto honradu. Bersolariak ona izateko fallo txikiak behar du. Nik txiki batez haundi bat daukat munduratu nintzenetik. Nere historia hasita dago jonderean barrenetik. Anosabaren aldamenean joaten nintzen denetik. Fariaskea tragatu dut nik 4 urte nituenetik. Garai bateko fantasiura, gezurrezko eta zitala. Zer esaten zen akordatzen nik, egingo dut eginala. 4 urterekin Farias irentzi, enun espero aibala. Etzan egia errezkero txiki geratzen zinela. Hori egaina ez egia da, eta ez badu important. Nik azalpena emango dizut 4-5 ideiazko sortan. Nik truko bat nun nolatan hasi nahi nuen zentimetrotan.
Sudurretik antragatzen nuen eta belarritik bota. Orduan zinen erdi magoa, edo ziaro atleta, sudurretik ta belarritikan egina dut azterketa. Probatuaren ez zaitirteten puñeta, ulertu zazu provintziano gixara joan naiz eta. Aber egainan ze provintziano, liatu egin nahi gaituzu, zeren takea tragatu eta hor joaten da pausuz pausu, izan ahotik zein belarritik kea doa pulsuz pulsu, ze zulotatik ez dakit baino, nunbaitetik bota duzu. Ni erretzaile izan naiz beti, ia hausidet moldia. Mediku denek esaten dute, galdu aldedan kordia. Bizi zati bat kentzen du baina, erantzuna det gordia. Bizi zati bat kentzen du baina, azkenengoa ordia. Azkenekoa kendu ezkero ez da problema ukari. Dagoeneko pasa dituzu 50 eta 2. Erretzen du nahi kalte txiki bat, naiz egingo dion ari. Kalte handiagoa iten dio ondoan dagoen ari. Alde hortatik patriarka bat, izan naiz bersolaritzan, zuke parrandak egin dituzu, gazte gehien zuen gizan, bersolai gazte hauek etxean, zioten kabroiak izan, beste batzukin ibili eta egainarekin egon nintzan. Aitzaki hori ez dut sekula ibili eta barkatu. Egainak zenbat zigarro puru kasi ez litezke kontatu. Bera oraindik sano egotea milagro gisa ez hartu. Milagroa da bere ondokoak nola ez garen akabatu. Bani naiz oso erretzailea, zuetzela antzekua, bakoitza geure gurasoena, eta geure etxekua.
Hilko naizela hilko gerala, nolako golfo sekua, gogoa daukat urte askoan, elkarra guantatzekua. Gerora ere egongo gara orain artean egonak, berso afariak kerikan gabe ez litezke horren onak, eta nik behintzat izan buruak harto isartzen guistonak, estimatzen dut erretzen badu nere ondoan dagona. Bueno, Julio hartu dezagun, berso saioan kontrola, gure buruek, gure zilborrek, ez dute hainbat ajola. Nere tabako, nere puruta, ari gera nola, ola. Esan liteke kean artean beste inorrez dagola. Nola tankeak tapatzen ditu elkarte ontako bazterrak, tagu batzutan bihurtzen gara gure zilborren maizterrak. Ongi etorriak dira ordea fariasak eta txesterrak, 11 saio salbatzen dugu zurez kontuei eskerra. Baina ezin da saioa utzi, zigarro baten dilindan, jendearekin hartu eman bat, behar genuke sikiran, eta ninago ez jakinean, ta jakiteko desiran, hemengo maitan bildu diranak, zerritakoak dira. Begiratzen jarri naiz, bai baina mekauen, eskubi eta ezker erdi eta eren, eta susmo txiki bat piztu zait dena den, jende adina herri bildu ezote garen, jende adina herri bildu ezote garen. Hor laugorritikoak jardun zait esaten, eta beste herrin bat aipatu noiz baiten, Lasarte eta Getari horrizkina baten, noiztikan elkartzen da onu azkaraten, noiztikan elkartzen da onu azkaraten. Hamaika txokotatik balerdi arkupen, denak Euskal Herritik tala urtez urten, ta hor dagon kamara txiki horren truke, Ameriketatik ikusiko dute, Ameriketatik ikusiko dute.
Beraz Ameriketan nolako bentaja ikusi eta jardun raja eta raja. Erretzea ez dute anartzen ja. Laizter ipiniko zait pijama naranja. Laizter ipiniko zait pijama naranja. Uz dezagun pijama emaiok pakea. Han kolore hori da kartzelan katea. Zentra dezagun hemen bersoen artea. Ze iruditu zaizu balerdi elkartea. Ze iruditu zaizu balerdi elkartea. Orain benetan behar dut hitz egin, bapoa faldu dugu, zerbitzariak fini, bi atal desberdintzen nahi nuke alegin, barrua ederra da ataria berdin, barrua ederra da ataria berdin. Lehengo urtean jarri zituzten antxilak, giro goxoa zegoen izozta sombrilak, ta barruan begira giroen pilpilak, ze iruditu gure gaineko bombilak, ze iruditu gure gaineko bombilak. Argi asko ez dala egiten naiz kargu, baina jardun liteke hemen 7 ordu. Nere garunak beti martxan baiti ardu, bersotako argia buruak behar du. Bersotako argia buruak behar du. Esolarteri esan diot bapatera, argi gutxi zeok ta lanpara atera. Soto ez gaituk etorri zuek ikustera, ona etorri gaituk zuek entzutera. Ona etorri gaituk zuek entzutera. Esolartek emana erantzun polita, bersoa entzuteko da, edo nork dakita, orain magia proba egin dezagun tita, entzun zazute berso hau begiak itxita, eta entzun berso hau begiak itxita. Ta begiak istean balda argirik, egin dezagun proba amua jarririk. Baina hori bai baldintza pentsatzen hasirik, itxi begiak baino eskuak geldirik. Itxi begiak baino eskuak geldirik. Lehen zuei eskatuta aze sesioa, orain guk probatzea
nere desioa, begiak itxi eta berso funtzioa, horrelaxe lortzen da konzentrazioa, horrelaxe lortzen da konzentrazioa. Hamaika probatako prestatu ginozten, nik ere itxi ditut, tasi naiz biluzten, baina postura honek ongi ez dituzten, horrela ez baititut errimak ikusten, horrela ez baititut errimak ikusten. Julio kantatu dek ondo eta bixi, baina bersotan nunbait ez duan ikasi. Begi itxirik ezin rimarik ikusi, oraindik etortzea laiz txuleta eta guzi. Oraindik etortzea laiz txuleta eta guzi. Preparatuta ez dut nik ekartzen gauzik, tandoni etzazulazuk arrotu hautsik. Begiak itxi ditut hemen dauzkat utxik, ta ikusten hasi naiz andoni bilutsik. Ta ikusten hasi naiz andoni bilutsik. Zoritxarrez enintzen Robert Redford jaio, Brad Pitt jaio izan baniz gure amak naio. Begiak itxiz ni neu ikusi ze jaio, Julio horri gusto txarra deitzen zaio. Julio horri gusto txarra deitzen zaio. Gusto txarra dudala zaude iritzita, baina irudi horrek egin dit bisita. Nik ikusten dudanez hainbat gauz bitxita, zuk zer ikusten duzu begiak itxita. Zuk zer ikusten duzu begiak itxita. Begiak isteko nik orain hainbeste zen, ta zer ikusten dudan kontatzera guazen. Nere ikuskizun hau errez da kontatzen, esaten badakit nik ez dakit kantatzen. Esaten badakit nik ez dakit kantatzen. Bueno, utzi ditzagun guk konturlarriak, jarri dizkigun proba ikaragarriak. Ta zuek ere hobe hain goxo jarriak, ireki begiak ta itxi belarriak. Ireki begiak ta itxi belarriak. Julio zertan sortu hainbat burua uste,
zer zatoz belarriak, itxitzeko eske, saio txar bat eginda, laguna nik uste, guk esan gabe ere itxiko dituzte, guk esan gabe ere itxiko dituzte. Beraz kanta dezagun etorriz beteta, belarriak zabalik nahi dituzte eta gainera postasun bat badut gaur gordeta, ez baitut triste egin labritetik buelta, ez baitut triste egin labritetik buelta. Triste bueltatzerikan, enun nahi sekula, enizuke egingo adiskide burla. Ez fuerte esan baina baineri xuxurla, larrialdi haundi bat pasatu dezula. Larrialdi haundi bat pasatu dezula. Larritasun pixka bat neukan segurasko, tantoak aixa ez dira gaur joan goranzko. Umil kantatuko dut zerbait egiazko, hemen jakazaleak direlako asko. Hemen jakazaleak direlako asko. Sumatuak dizkizut adar jotze planak, ta ez ditut sinetxi zuk lehendik esanak. Analizatu hemen gizon eta damak, jakazale askota, kajazale danak. Jakazale askota, kajazale danak. Polita izan dandoni esanan ikuste, ta buruz burukoan denak ere fuerte. Bat hautatu ezkero, bat eta ze suerte, apustu zeinen alde egingo zenuke. Apustu zeinen alde egingo zenuke. Oso urrutidanik segidet pilota, baina esan ingo dut ez badu inporta. Apustu egingo dut ta dirua bota, semifinala dauka etxearen kontra. Semifinala dauka etxearen kontra. Txistea bota duzu ta azeletxea, askok ez du ulertu. Beti aixe ez da, semifinaleko bat da bengoetxea, ta bera espaldin bada urrutiko etxea. Ta bera espaldin bada urrutiko etxea.
Julio erabiltzazu sentido komuna, botaka egiteko hor dago komuna. Beti ondoan nahi detolako laguna, nere txisteak ondo azaltzen dituna. Nere txisteak ondo azaltzen dituna. Txiste bat bota duzu, bazeneukan arra, ta kumplitzeagatik egin dute parra. Txistea baldin bada, ja justu xamarra, azal ez da nere errua, azaldu beharra. Ez da nere errua, azaldu beharra. Ni txiste bat kontatu txepela zen bera, ta gero Juliok hartu azalpen aukera. Hau ez da mozorroa, hau ez da papera, ez gaude mozkortuak olakoak era. Ez gaude mozkortuak olakoak era. Etxea esan duzu eta ez itxusi, oitzen semifinala ta hor nor nagusi. Baina beste proba bat tal baduzu eutsi, esan orain finala txiste eta guzi. Esan orain finala txiste eta guzi. Finala urrundago egon behar da zai, txistea egiteko Julioen naiz gai. Baina alegin du bai egin nahi nuke ai, irririk ez dut sortu irribarria bai. Irririk ez dut sortu irribarria bai. Iker anegongo da gure ustez behintzat, baina zehatzagore nahi ditugu ertzak. Desiragarri dira txapelaren beltzak, nik uste izango dela aspeko batentzat. Nik uste izango dela aspeko batentzat. Hauxe da hau magoa, hau da marabila, irabazi behar du kriston diru pila. Ez dakiten atano edo miribila, baina Josebarentzat gertatu dadila. Baina Josebarentzat gertatu dadila. Jantziko baldin balu txapeltxoa puntan, ongi jardungo balitz Bilboko disputan. Naiz aipatzen dudan pelota batzutan, gehiago entenditzen dut aizkora kontutan. Gehiago entenditzen dut aizkora kontutan. Aizkoraz dakiela esan du aibala, ba egin beharko du hortan eginala. Aizkoran zu jakitun, hau ez da normala, zu gehien ez dakizu kirtena zerala. Zu gehien ez dakizu kirtena zerala.
Atutxa da kampeon baina orainean, Bizente tope dabil zeru urdinean. Tazuk irtenarekin atxamin gainean, Igo altzara inoiz enborran gainean. Igo altzara inoiz enborran gainean. Gazte nintzelan engon, gihartxuta plako, amonak zioen ez flekilodun guapo. Behigo nintzela bai aitortu beharko, beste asko bezala fotografirako. Beste asko bezala fotografirako. Ni ere igo nintzen enborrera mutxo, nere aizkorak irten eta nere buzo. Baina ikusten nuen gauza nahiko lauso, enborra geratzen da niretzat bajutxo. Enborra geratzen da niretzat bajutxo. Alturaren kontua ulertu dut ongi, kontatu dezu hainbat tronkota histori. Aizkoran badezula hainbat kategori, baina ez dut ulertu buzoaren hori. Baina ez dut ulertu buzoaren hori. Ai Andoni egaina nagusi zer horre, nik zilar kantatzen dut tazuk dena urre. Buzoa kantatu dut ta buzoai arre, txesterragin bezala pasatu zait horre. Txesterragin bezala pasatu zait horre. Bueno ba, apustu bat behar dugu egin, gu biok talde bat ta nahi duenak ekin. Gu biok joango era prestatuta enfin, ni buzo laranjakin ta urdinakin. Ni buzo laranjakin ta urdinakin. Sekula izan alduzu buzo bat jantzita, Aitana bat bageldun etxean polita, eta ibili atzinen hori pinita. ez dut olakorikan inoiz erantzita. Inoiz lanikan ez dut eginik fabrikan, Baina lana egin duzu ongita sarritan. fabrikan ez zegoen egainan faltikan. Ai horrelako karterik baneuka patrikan. Han zure faltarik etzen ta ala hobeki. Nik lana egiten nun nere ustez ederki. Hori bai egiten zuen polegi poleki. Aitak esaten zidan lanean baeki, baina enekien nik ta nintzan baldarra. Itxurak egiten ere Andoni eharra. Ordu erdi pasata ekarri pitxarra. Andoni beti izan da persona azkarran.
Lana egiteko daude moduak ugari, fabrika baten naiz ni sekulan ari. baino lan egin daiteke bersoak kantari. Hartu behar diogu neurria lanari. Gutxiegi ondo dago gehiegi da txarra. Beraz artean ipini behar dela marra. Arotza izan gendun gure aita zaharra. Familia mantentzeko arkelan beharra. Zu bezalako bilobak balituzketenak. Nere eskuak dira diren baldarrenak. Bai baina zure mingainek ze bersoen senak. Nere indarrak daude garunean denak. Personak ezin izan dut denetan ona. Andoni esan diguzu gauza bat sakona. Hori esan azta guapo arizan amona. Andoni buruan dauka piloi bat hormonan. Hormona esan ez daken edota neurona. Zure animaliekra hori pentsu ona. Eskede espistatu nahi zaitzean amona. Denek ulertzen dugu urduriagona. Hormonatan neuronak gertukoak dira. Baldintan ondik ipintzen garen gu begira. Begira Austriara eta Australira. Mundua borobila ez alda guztira. Ta neuronak hormonak ez aldira egaina. Zerbait esan behar dut ez dut ulertu baina. Bani galdetu dizut ulertzeko aina. Berriz egin zaidazu galde alajaina. Eta zuk buzorikan jantziotezu. Gorri dira joan ta antxe ikus dezakezu. Katiuska eta buzo ikusita aizu. Igual ustez eta gustatuko zaizu. Lau urte nitunean lehenbiziko aldiz. Hori kantatu aldezu zintzo eta egiz. Buzo eta katiuskan nenbilen zaldiz. Ni olakuan nintzake santu jaio baniz. Lau urtetarakoia hasia lanean. Itxura egiten nuen gehienean. Ta berdin jarraitu du haunditu denean. Keba buzoak endu nun zartu nintzenean. Gerora nik segitu dut zure eskola. Lana deitu ezkero biok egin hola. Aldela probatu nahi nun Andonin tombola. Eta antzematen da jakinda dagola. Guglan ikan ez dugu eskuak garbitzen. Garbitzen lanik ez du ez ditunak zikintzen. Berdinak otegeran zaigu iruditzen. Baina munduan ez da berdinik kabitzen. Dena desberdinak gara txesterrei eskerrak. Desberdintasunez bete ditugu bazterrak. Batzuk erdi zuzenak ta besteak okerrak.
gehienak eskuiak ta gutxi ezkerrak, ta bestela begira hauteskundetara. Bai, emaitzak ikusita zer hausnartu bada. Goazen Austriara edo, goazen Australiara. Keba box egoten den ara joango garan. Abaskalek esan zuen hau da rekonkista. Tipo laudiokoak badu nahiko bista. Bera euskalduna da nolako artista. Nola izan liteke batoren fascista. Jesukristonak esan talasai geratu, Ta gainera 2 milioi terdi boto hartu. tipoa nun bizidan ez da enteratu. Nik uste baiet baino etzaio gustatu. Euskal Herrian jaiota naizun Madrilen. Nere ustetan lehenik ainoker zebilen. Nik ez dakit jendea gaur zertan dabilen. Bagu entzunaz bapo daduzkagu hemen. Lehenbiziko saioa holaxe joan da. Gero segiko dugu dinbietadan ba. Kafe bat hartu edo trago bat edan da. Gero segiko dugu eskua eman.